Hau pentzuleok, belarriak prest, hasiko da bidaia. hau da, hau podcasta. ezkidetza eta askatasuna uinetan zabaltzen dituen ahotsa. Leiotik ikusten zaiko historia idazten dutenen ikur etxaitzarren azarazo zuek zutik denok bakur. Egun honen entzule maiteak, gaurkoan, Amagoia, Jade, Uxuri, Naia eta Aitor gara, eta sexu indarkeriari buruzko eztabaida sortuko dugu. Honi buruz aritzean garenean, emakume izateagatik honen aurka egiten den edozein indarkeria ekintzari egiten diogu referentzia. Hasteko, eskerrak eman nahiko genizkioke Tartxes taldeari haien Elizak Barning abestia erabiltzeko aukera emateagatik. Lehen aipatu den bezala, sexu indarkeriari buruzko iritziak garatuko ditugu. Hasi baino lehen, argi utzi nahi dugu indarkeria guztien aurka gaudela eta inolaz ere ez dugula hau defendatzeko asmorik. Gai hau aukeratu dugu aulantzea garrantzitsua iruditzen zaigulako eta gehiago landuko balitz gizartea kontzienteagoa izango litzatekelako. Hortaz, gure helburua honetaz hitz egitea eta hainbat atal aipatzea dira. Behin hau argituta hausnartzeko galdera bat aurkeztu nahiko genuke. Zuen ustez, gizarte matxista batean bizi al gara? Bai, nik uste du gizarte nahiko matxista batean bizi garela, naiz eta ez dirudien. Datuetan eta albisteetan arreta jartzen baduzu oso argi ikusten da gure gizartea oso matxista dela. Eraso ugari gertatzen segitzen baitute. Adibidez, otsailaren 20an Zarregunen, emakume bat erail zuen bere senarrak, emakumeak bereiztu nahi zuela esandakoan. Bai, nik ere entzuna daukat. Honekin ikusi dezakegu beti urrun entzuten ditugun egoera horiek gure alboan ere gertatzen direla eta honek beti mantentzen gaitu arreta egoeran, horietako bat jasateko beldurrarekin. Egia da, zuekin ados nago. Oso larria da gaur egun horrelako bortxaketa eta erailketak gertatzen jarraitzea. Arrazoia duzu, Uxuri, naiz eta mutilek bortxateketen egunekoaren oso zati txikia garen, ikaragarria da egoera hauek gugandik hain hurbiltzen gertatzea. Ez da batere bidezkoa, ez biktimarentzat, ez bere familia guztiarentzat. Txosten ofizialetan oinarrituta azken urteetako datuek erakusten dute arazo estrukturala dela. Espainiako Estadistika Instituto Nazionalaren arabera, sexu askatasunaren aurkako delituengatik milaka salaketa jartzen dira urtero. Hala ere, adituek diote benetako kopuru handiagoa dela, kasu asko ez direlako salatzen. Adi, zehazki 2024an emakumeen aurkako sexu indarkeria 1049 salaketa erregistratu ziren uztaila eta iraila artean. Horietatik 130 urtetik berako emakumeek aurkeztuta. Zuen ustez, violentzia egoera hauek murriztu ala areagotu dira 2025an? Nire ustez, entzundako kasu guztiak elkartuz eta ikusitako egoera askotan oinarrituta, 100koak gora egin duela uste dut. Telebisten eta sare sozialetan esaten dutenagatik biktima kopuruak bere egin duela esango nuke, baina ez nago ziur, politikari eta gazetari askok eskaintzen duten informazioa haien interesak laguntzeko manipulatuta baitaude. Bai, hau gizartea dagoena baino hobeto dagoela erakusteko egiten dute, populazioa ez larritzeko eta haien kontrolpean mantentzeko. Entzun, dokumentu ofizialek diote kopuruak behera egin duela. 2025an hilabete kopuru berean 687 biktima egon ziren. Jo, ez nuen espero, baina asko posten naiz. Jakina, eta ze ondorio psikologiko eta sozialak ekartzen dizkigu indarkeria matxistak? Trauma psikologikoa oso izakona izan daiteke, estres posttraumatikoa, antsietatea, erosentimendua edo lo arazoak. Gainera, askotan biktimak ez dira sinestuak sentitzen eta horrek okerrago sentiarazten ditu. Garrantzitsua da, entzute aktibo eta epairik gabeko jarrera bat izatea. Adibidez, nire horrelako zerbait gertatuko balitzait, konfiantza dudan edozein pertsonari kontatzean entzutea eta laguntzea gustatuko litzaidake. Noski, ni gana edozein emakumea horrelako arazo bat kontatzeko asmotan hurbilduko balitz, ahal izango lukeen guztian lagunduko nioke. Gainera, bakarrik egotekotan, estatu maila 016 telefonoa dago, doakoa eta anonimoa. Baliabide hauen beharra izateak erakusten du gure gizarteak joera matxista asko dauzkala, naiz eta geroz eta pertsona gehiago matxismoaren aurka jokatzen duten. Orduan, egoera hauek saihesteko zer egin aldugu?
Lehenik eta behin, hezkuntza afektibo-sexuala indartu behar da txikitatik eskoletan. Baimena, errespetu eta harreman osasuntsuak txikitatik landu behar dira. Garrantzitsua den beste gauza bat gehituz, nire ustez gizonen implikazioa eta borondatea funtsezkoa da. Sexu indarkeria ez da emakumeen arazoa, gizarte osoarena baizik. Eta garrantzitsuna, ikusle aktiboa izatea. Edozein tokitan egoera arriskutsu bat ikustekoak, erantzukizuna hartu eta laguntza eskaini. Gizarte ardura bat baita. Hori da, isiltasuna apurtu eta erasotzaileak agerira ateratzen da aukera zuzen bakarra. Orduan, zuen esku balego, zer egingo zenukete emakumeok jasaten dugun ezberdintasunari ikusgarritasuna emateko? Nire irudiko egoera hori ematen zaiona baino askoz garrantzi handiago eman behar zaio. Anari Alberdi abeslari askoitiarrak inmolazio abestian feminizioak etenik gabe esaldiarekin gai hau sustatzen duen bezala. Begira, nik entzun nukan abestia, baina ez nintzateke hortaz konturatu zuk ez bazenu esaldi hori aipatu. Niri deia bikaina iruditzen zait, naiz eta esaldi txikietan izan, influentzia handia daukaten horiek abeslariak bezala, egoera hauek ikustaraztea alduten guztietan. Honen harira Rosalén, abeslariak La Puerta Violeta bestian Hay un monstruo gris en la cocina bertsoan azaltzen digu nola emakume askok beraien bortxatzaileaz ezin duten ihes egin, beraiekin bizi baitira. Ez da nagusietan nabarmentzen bakarrik, adintzikiko neska ugari ere egoera hauen biktima izan baitira. Abestiekin lor daiteken alde batera utziz, manifestazioetara joatea honi ikuspena emateko beste modu bat izan daiteke. Adibidez, martxoaren 8an emakumeen nazioarteko eguna da. Gizonen eta emakumeen arteko benetako eta eraginkorra den berdintasuna. Genero indarkeriaren aurkako borroka eta desberdintasunak ezabatzea eskatzeko data, manifestazioen greba, feministen eta sentsibilizazio ekitaldien bidez. Desberdintasunik egongo ez balitz, ez genuke egun hau aldarrikatzeko bakarrik izango. Beste adibide bat, azaroaren 25 da. Egun hau sexu indarkeria salatzeko eta hau desagertarazteko sortua da. Alde batetik, biktimentzat justizia eta babesa lortu nahi dute, bestetik, baliabide gehiago aldarrikatzen dituzte. Baina badakizue gizonen eguna ere existitzen dela? Zuek uste duzue beharrezkoa dela? Bai, azararen 19 da, nire ustez bai beharrezko da. Bi generen arteko berdintasuna behar dugu. Ez delako asko hitz egiten gizonekiko indarkeriaz. Egun hau gizonezkoentzat beharrezko da, martxoaren 8 emakumeentzat bezain beste. Nire ustez ez dago egun hau ospatzeko beharrik. Emakumeen eguna eskubideak aldarrikatzeko helburuarekin sortu baitzen, eta gizonen kasuan ez dago borroka baten beharrik duen injustiziarik. Nahiarekin bat egiten dut, nire ustez, egun hori ez da beharrezkoa eta soberan dago, ez baitute zer aldarrikatzeko. Horregatik naiz eta gaur egun legeek berdintasuna aitortu, ohiturek, estereotipoek eta egitura sozialek desoreka hori erreproduzitzen jarraitzen dute, eta horrek azaltzen du zergatik mantentzen diren oraindik ere emakumeekiko desberdintasunak. Eta zuek, gai honekin lotutako egoerarik jasan duzu, Naiz eta horrelako egoerarik jasan ez dudan, nahi baino gehiagotan ikusi edo entzut dut egoera hauen inguruko zerbait. Duela gutxi irakurri nuen NBI-ko Nafarrako Berdintasunerako Institutoa. Informe batean adierazten denez, erasoen 39% emakumeak 17 urte edo gutxiago dituztera. Emakumeen aurkako egoerari buruzko datuak irakurriko ez bagenitu, ez ginateke egoeraz konturatuko. Nire kasuan duela 2 urte gutxi gora bera, nire lagunaren etzera joan bitartean, gizon bat jarraitzen hasi zitzaidan. Pentsatu nuen bere etzera edo beste leku batera joango zela, baina ez, ni jarraitzen ninduen eta nire lagunaren portalera hilegatzean, kanpoan geratu zen niri begira eta keinu oso nazkagarriak egiten. Bai, niri ere behin lagun batekin indoala, bi gizonek ze guapak oiuka eta txistuka hasi zitzaizkigun lotxarik gabe. Naiz eta eseroso sentiarazi gintuzten ez genuen deus izan, liskarrik ez sortzearren. Ni pertsonalki ez dut alako egorarik zuzenean jasan, baina nire lagun batzuek bai izan dituzte momentu deserosoak gizon helduekin, komentario desegokiak edo hurbilketa desatsegineak. Noizbait ni ere tartean sartu behar izan naiz egoera eteteko edo laguna babesteko. Ez eta nik pertsonalki ez dudan horrelakorik bizi, ezagutzen dudan TikTokeko influencer batek jados izenekoa oso hitz desorosoak eta bortitzak igotzen ditu sarean. Honek arrisku handia dauka, TikToken dabilen edo ezenetako edo nork ikus ditzakelako.
Azken finean, horrelako eragina duten pertsonak matxismoaren alde egoteak eragin asko dakar eziketan. Gazteen buruetan ideia matxistak sartzen dituztelako. Honen ondorioz, hauek matxismoa normalizatu edo onartzen dute. Hau saihesten laguntzeko gurasoek haien umeen sare soziala kontrolatu behar dute. Egia da, gaur egungo gizarteak duen eragina oso argi ikusten dela pornografian edo nerabeen arteko harremanetan, zeinetan beti neska azpiti ikusten den. Bukatzen joateko, honekin oso lotuta dagoen manosfera hitza entzun alduzuen noizbait? Bai, pasaden egunean TikTok ikusten ari nintzen bitartean horrelako zerbait ikusi nuen, baina ez nuen esan nahi ulertu. Ba, begira, Uxuri, manosfera hitza inglesetik dator. Zehazki man, gizona eta esfera hitzen elkarketa da. Honek gizonen maskulinitatea eta tradizionalki gizonak betea behar duen rola defendatzen duten sareetako perfilen bilketari egiten dio erreferentzia. Zuk esandako moduan, TikTok, Instagram edo bideojokoetan ikus ditzakegu. Jo bat, interesgarria. Bai, podcast hau asko disfrutatu dut eta oso aberasgarria izan da. Beraz, gogoratu entzuleok, sexu indarkeria ez da arazo individuala, gizarte osoaren baizik. Hitz egin dezagun, entzun dezagun eta eraiki dezagun harreman osasuntsuagoak dituen gizartea. Espero dugu guk bezain beste disfrutatu izana. Hurrengo podcaster arte, eskerrik asko! Mila esker gurekin egoteagatik, jarraitu ideiak zabaltzen, jarraitu askatasuna eraikitzen. Hau izan da, hau podcasta gaurkoz, baina hurrengora arte.